Bidarten 54 urteko gizonezko bat armatuta gasnategi batera sartu, dendaria mehatxatu, indarrez hartu eta baitu zuen. Poliziak iritsi zirenean, poliziei eraso egin eta hauek tiro eginez erantzun zuten gizonezkoa tokian bertan hil zen. Arratsaldeon ikusentzuleok, Bidarteko gertakari larri honen harira Baionako fiskalak prentsaurrekoa eskaini du xehetasun guztiekin, baina aktualitateaz gain baditugu beste hainbat gai ere bai. Familion izeneko egonaldi berritzailea aurkeztu dute euskara sustatzeko. Familia barnetegi modukoak Pasko asteko bakantzetan goizean helduak euskara klaseetan izanen diren bitartean aurrak jokoak izango dituzte eta arratsaletan elkarrekin familia ekintzak izango dituzte euskara mailaren arabera. Baigorri, Lesaka, Arbona eta Tolosan izen emateak larun batera bitartean irekita daude. Asteragoaz. Arratsaldeko 7:00 Bidarteko erretegia gaztandegian jaso zen guztia. 32 urteko emaztea denda ixten ari zen momentuan, 54 urteko gizonezko bat dendara sartu zen, katana bat, pistola zirudien gezuretazko arma batekin eta aurpegia estalita. Déclarant explicitement qu'il s'agit d'une prise d'otage. Momentu horretan, bahiketa bat zela jakinarazi zion dendariari. Mehatxuak segidan hasi ziren eta poliziari deitzeko eskatu zion, bertaratu zitezen. D'appeler les policiers. Polizia bertaratu zenean, la machette sur la gorge. Erasotzailea dendatik atera zen, biktimarekin batera, katana emaztearen lepoan eta pistola oraindik eskuan. Les fonctionnaires de police ont tenté d'entrer en négociation avec lui. Polizia berarekin negoziatzen saiatu zen, nehor hil beharrik ez zegoela esanez. Hartu emanak askin hasiak izan ziren hasiera batean. Jarraian emaztea askatu eta poliziari ia Frantziagatik hiltzeko presteuden galdetu zien. Bera hala zegoela. Eta jarraian, gezurrezko pistolarekin 2 tiro egin zituen poliziaren noranzkoan. Hauek tiroka erantzun eta larriki zauritu zuten erasotzailea eta hortik gutxira hil zen. Constate qu'il est grièvement blessé. Erasotzaileari dagokionez, un ancien militaire qui aurait 15 années de service actif. 15 urtez militar izana trauma ondoko nahasmendua zuen, Bordaleko kadiak ospitalean hartatua zen, eta egun militarra ez bazen ere, aspalditanik nahasmendu hau sofritzen zuen. Individu qui souffrait de manière récurrente et depuis sans doute assez longtemps. Baionako prokuradoreak 2 ikerketa abiarazi ditu. Une ouverte pour des faits d'enlèvement-séquestration, pour des faits de violence avec armes. Bata, baiketa, armarekin indarkeria eta funtzionario publikoen aurkako hilketa saiaketagatik. L'autre enquête. Eta bestea, poliziek beren armen erabilera zuzena egin zuten jakiteko. Destiné à évaluer les conditions d'usage des armes. Ikerketa abian da oraindik hala ere, bizilagunen artean. Gaur goizuntan harridura nagusi. On a pensé que c'était un accident de la circulation. Hasieran istripu bat izan zela uste baitzuten eta gero jakintzuten gasnategian erasore bat izan zela. Erasotzailea aterpetua zegoen hotelean elementu aski makabroak aurkitu dituztela ere esan dute eta beren hipotesia da hau guztia horrela gertazedin prestatu zuela. Euskalgintzako eragile nagusiak eta Euskal Herriko sindikatu eta herri mugimenduetako hainbat kide bildu dira Baionan euskararentzat eta euskaldunontzat justizia aldarrikatzeko. Izan ere, abenduaren 3an Euskal Herrian euskaraz eragileko bikidek justizia jauregian pintaketak egin zituzten eta apirilaren 11an epaituak izanen dira desobedientzia ekintza hori egiteagatik. Horregatik egun batzuk lehenago manifestazio nazionala deitu dute epaituei elkartasuna adierazteaz gain euskararentzat justizia aldarrikatzeko. Egin balin genuen tindaketa hori justizia euskararentzat aldarrikatuz, bada hain zuzen hor argi ikusten baita euskaraz zapaldua dela, ez gaituztelako ere uzten euskaraz hitz egiten epaitegi barnean. Izatea egun bat epaituak izango garen bikideok bestetik haratago, lelo hori hartuz justizia euskararentzat, herri honetan zapaldua den herri honetan, haserre hori adierazteko eta justizia hori aldarrikatzeko aprobetxatzea testuinguru hau.
Halaber, euskararen egoera oso larria dela ohartarazi dute beste behin eta egoera bideratzeko neurriko erantzunak behar direla. Horregatik, desobedientzia ekintzekin jarraitzeko prest azaldu dira. Holako ekintzak tamalez egin behar ditugu, zeren gaurko legalitatea euskararen aurkakoa da, eta beraz legalitate hori urratu behar dugu, desobedientzia ekintzak egin behar ditugu. Ez gira makurtu behar euskararen zapalkuntzaren aintzinean, jarrera intsumitu bat erakutsi behar dugu, beraz ez da dudarik olako ekintzekin segitu behar dugula euskarak lehentasunezko estatusa ardietxi arte. Salatzea, justizia euskararentzat eskatzea, ekintza hori egin izana, hizkuntza euskara zapaltzen ari diren horiei adierazteko dela, haserre gaudela, ez dugula onartzen guretzako justizia hori ez ematea, eta beraz jarrera hori izango da. Manifestazioa apirilaren 6an igandea Baionan 11:00 izanen da, eta epaiketa apirilaren 11an auzitegian. Espero genuke behintzat euskaraz deklaratzea ustea, eta hori ikusiko dugu nola gertatuko den, argi da eta ez baldin badigute uzten deklaratzen, ez dugula parte hartuko auzi horretan, eta guk espero dugu eztabaida irekiko dela, benetan euskarak behar duen estatusa, lehentasunezko estatusa gauza dadin. Familion egonaldi ibiltariaren lehen edizioa aurkeztu dute berriki. Upurrak familian pasatu alizatea eta euskara ikasten segitzea uzartuko dituen egonaldia sortu dute. Goizean, helduak euskara klaseetan izanen diren bitartean, haurrak jokoetan ibiliko dira. Arratsaldean, guraso haur aktibitateak proposatuko dira eta arrats batzuetan publiko zabalari irekitako animazioak. Helburu nagusia parte hartzaileen euskara maila hobetzea da eta familien hizkuntza ohiturak aldatzea, baina baita Euskal Herriko xoko ezberdinak ezagutzea ere euskararen eta euskal kulturaren bidez. Hizkuntza ohituretan eragitea. Nahi genuke, hor familiak hartuz gurekin bi aste horietan, erakutsi euskara menperatu gabe ere, zer egiten alden euskara zaien aurrekin, eta eragitea pixka bat haien eguneroko bizian. Egonaldi eta ikastaldiak izanen dira, nonbaiten, goizean helduek euskara ikasiko dute, eta aurrak gurekin jostatuko dira, eta arratsaldetan denek elgarrekin animazioak partekatuko ditugu. Aurten Ipar Euskal Herriko udaberriko oporrek bat egiten dute Hego Euskal Herriko Aste Santuko oporren bukaerarekin eta bi formula ezberdin sortu dira. Aste bat barnetegian, 5 egun eta 4 gau Baigorri, Baxe Nafarroa eta Lesaka Nafarroa artean. Maila aitzinatua duten gurasoentzat, B1 eta B2 maila. Bestalde, aste bat ikasaldian, 5 egun eta gau bat pasatuz, Arbonan, Lapurdin eta Orio Gipuzko artean, oinarrizko maila duten gurasoentzat, A2 mailan. Goizan landuko ditugu gurasoekin edukiak, eta landuko dituztenak haien aurrekin arratsaldetan. Eta gaiak paraleloan eginen ditugu, bai gurasoentzat eta bai aurrentzat. Adibidez, gurasoek ikasiko dituzte errezeten edo elikagaien izenak eta guk pixka bat berlan motak eginen ditugu aurrekin eta elikagaien inguruan jokoak antolatuko ditugu, eta arratsaldean denek elgarrekin txukaldatuko dugu. Eta pintxo lehiaketa, eta kristoin gaualdiak. Talde txikiak lehen etxi dituzte, aste bakoitzean 20 familiak parte hartzen alko dute 3 eta 11 urte bitarteko aurrekin. Aste bakoitzaren prezioa 300 eta 650 euro artekoa da formularen eta seme-alaba kopuruaren arabera. Eta prezio horretan sartzen dira apairuak, garraioa, lotokiak, aktibitateak, klaseak, animazioak eta materiala. Derderbikoteak musika zeltiarra egiten du. Patxi eta Julen dira berriki Baionako Luga aretoan, izan ziren Sorotan Bele gogoan kontzertuaren aitzinean. Julen eta Patxi Fridier gaztetik musikan ari diren bian dira, musika tresna desberdinak jotzen dituzte. Euskal musika maite dute baita zeltiarra, irlandesa, eskoziarra, bretainiarra eta galiziarra. Laster ospatuko den Irlandako San Patrik egunaren kari, Baionako Katideilio estatuan joko dute, ostiraluntan. Derderren musikarekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok. Bihar arte.